Martxan da Euskal Aldixan laugarren aldixa atzo hasi izan eta maiatzaren 25 arte iraungo dau eta 11 egun honetan milaka eta milaka lagunek eroango daue soinean, nik dakotena moduko txapia. Era batera edo bestera, debagoeneko herri danetan ospatu daue, hizkuntza ohiturak aldatzia helburu dakon ariketian hasieria toki batzutan, atzo Euskal Aldixa hasi izan egunian bertan eta beste batzutan, Arrasaten eta Aretxabaletan esaterako bezperan aurri hartu eta orduan hasi zian txapak jartzen. Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Daitzez hitz, etorkizuna berreraiki, daitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Euskara Aldixei ekin dutzou eta 11 egun aurrez aurre. Gogotxu ze jarreraki? Bueno, gaurko zaparraria be gogotxu dau eta gube gogotxu gaz 11 egun honei ekitzeko. Bueno, zu aurreko lanetan behibili zara, batzordeko kidea izan zara, zelako jarreri etopu duzu entidadietan, herritarren artien? Bai, postuak ipini ditugun egunetan, herritar asko gerturatu da, eta gaur egun emuten dagoen moru ondion online itxen ditugula gauzak, jende askok momentuan emun dau izena. Eta gero entidadiakin arazorik ez, danak oso jarrera baikorra eta danak oso gustora. Etorkizuna berreraiki, daitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Eta urtengoa animatuta urtengoan parte hartzen? Bai, nire lanian, nire kooperatiban, Fagorren, aurkezten da Euskaraldia ere, eta han izena eman dezake eta horregatik parte hartzen dut. Bueno, txapan, Belarri Prest jartzen du. Zergatik aukeratu duzu Belarri Prest rola? Euskaldun berren ezelako, eta nire joera erdara hitz egitea da, egia esan da, bai. Baina egun honetan, 11 egun honetan, animatuko zara zertara? Ba, sartuko naiz, lehenitza euskeraz esatera, eta, bueno, eta euskeraz aldudan moduan hitz egitera, bai. Daitzez hitz, 11 egun honetarako erronka personalik edo hautatu duzu? Bai, hoxe, bai, pentsetajat balixo dauela honek hori, egunerokatasunien igual kosteta jakun saltotxuak itxeko ero, balixo dauela igual eguntxe honek, eta hori guztako jaten ika apur bat lagun hartien eta inguru batzutan ika itxeneko saltotxua emutia, ero, ausartzia ero, eta, bueno, ingo, zaiak eratxua. Aretxabaletan mouan, Arrasaten be Euskal Aldixari ongi etorrixa, bezperan emun xaue, dantzan, kantuan, eta hori ikusten duzu mouan, mokautxu haiten. Euskaraldia da pasioa eta abentura, alegina eta poza, grina, kemena eta erronka. Jantzi txapa beraz eta gora Euskara, gora Euskaraduna eta gora Euskaraldia. Euskal Aldixan edizio berri honen lelua da, elkar mugituz egingo dugu, eta zuek hasi be Euskal Aldixa mugituaz hasi dozu, ezta? Hori da, uste dugu garrantzitsua dela lelo hori, azken finean danon artean eitzen dugun zerbait dalako Euskal Aldixa, bai herritan hona artean, izan hiztun zahar, hiztun berri, mugimendua eragiten dauen zerbait dalako Euskara, orduan oso garrantzitsua dan lelua dela esango nauke. Eta hortxe, kantuak eta dantzak, ezta? Hori da, bai, tope ibili gare. Zue, pentsatzen dut, hainbeste hilabetetako prestakuntza lanen ostian, zeupe momentu hau heltzeko gogoz egongo zinaia, ezta? Bai, egia esan ja desietan, azken finean garrantzitsuak dira 11 egun hauek, baina aurretik dauen dana eta osteko dana be uste dut oso garrantzitsuak diela. Egun honetan ariketia ondo iteko eta ariketia ez gozatzeko, zea holku? Ba, nik uste dut jarrera dala garrantzitsuena, Euskaran aldeko jarrera, esango duke hori dala printzipioz Euskaraldian garrantzitsuena eta ohartaraztia eta hausnartzia gure hizkuntzen ohituren inguruan. Hariekin daitzez hitz, dena aldatzen ikasi.
beharrezkoa da eriketa sozial badala uste dut, osake, bai, beharra dagoen denean, pixartik aurrera, txapa hartu eta gure rola betetzera, eta konpromisu horrek, bera aurrera eramaten ditugun. Txapa, zuk hau bizi moduan. Bai, ideia hori da ez, daukogun aurre iritzi horrek, ni gehien pertsona batzukiko, ze normalean bai hitz egiten da euskeraz, igual, pertsona batzukin bai dauko itxura erderaz hitz egiteko, baina bestel bai da gehixau hori ez. Denda batera doia momentuan euskeraz hitzen saiatzeko, nire kasuan. Aurten gogo handikin, hasinaz hasieratik dantzatzen talan, zan urtean ez ginen asko disfrutau, eta orduan aurten gehiago, disfrutetan gauen. Hau bizi, Belarri Prest, bi rol, zuk Belarri Presten alde jozu. Ni Belarri Prest, bai. Azkenian etxian igual amaizkuntza euskera daukot, baina lagunekin edo bikotiakin askotan igual erderaz, orduan, zintotasun ezin dut eta Belarri Prest hartu dut. Gogoz, bai, beti iluzina egon bida gerra hori irabaziko gure, baina ez da samurra izango gainera momentu oso zaila da erabilira aldetik, baina, aleginek egingo ditugu, ez dakitzenekin, parien eukin, dugu Antzolan txupinazoakin, emun xaboia ongi etorri xa Euskaraldixari, eta hemen Bergaran festa giroa nagusi. Dena aldatzen ikasi, gaitzezit Euskaraldiari ekin, gaitzezit Dena aldatzen ikasi. Rosemary, zu izan zara amaikako kidea, hasi da Euskaraldia. Gogoa zen eukan? Bai, asko gogoerekin hasi naiz parte hartzen eta horrela eramango dut aukera. Amaikako kide moduan, zuen lana izan da nolabait ere zabaltzea, ezta? Euskaraldia badatorrela, jendea gerturatzea lan erresa izan da? Noizean behin bai, baina denok parte hartuko behar dugu ekitaldi honetan bultzatzeko euskera. Beraz, gustore bilizara zabaltzeko lan horretan? Bai, nik bai. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude, udaberrian loreak bezala Hasi da, Euskaraldixa baita Bergaran, gainera oso hasiera Bergararra, emunxatzu ezta, Bergarako jaixetako kutsuakin. Bai, azkenean, denok oso emozionatuta eta gainera itxaroten denok batera egiteko, eta, hasi da Belarri Prest eta biziarekin jaitxerarekin, eta, erraldoiak ere egon dira, bezlari bat, eta oso gustora. Ospatzeko garai badalako baita, ezta? Ariketa egitekoa, baina ospatzekoa baita. Bai, hori da, eta gainera jendeak parte hartzen du, egon gara denda-zen da jendeak konbidatzen parte hartzera, izena ematera, eta denok oso gustora. Batzu gainera izena ematen azkenengo momentuan. Hori da. Izen emate asko gaur, eta hori gainera banderak txapen bila ere bai, eta hori azkenean erabaki genuen mahaia jartzea azken egun ere bai, eta jende asko etorri da. Zeupe txapia ontxe hartu dozu. Bai. Apuntota lehen dinenguan, Baina zuk azkenengo momentu arte itxain jozu, ez da, txapia hartzeko? Ez que enak izan amesa honik txapuia. Osan egun bat emozela hendik ezin aben orduan hartuta, gaur hartu do. Eta gogoakin hartu dozu? Bai. Kumplidu, ustakitzen gu, baina. Hori da, oinain bida, ez da? Hori da. CVP, txapia jarri dozue, guk be bai. Ze asmo dakotze Euskaraldirako?
Guk naiz eta ez euki 16 urte, parte hartu aldogula erakusteko, hori. Hori, ZUEP bat egin dozuela, ez da Euskaraldixak? Zitze egiten. Hori da, ez dakizuen normalien euskeraz egin dozuen, erderaz? Bai, ni normalien euskeraz. Eta egun honetan geixau? Bai. Eta hemendik aurrera geixau ondiokan? Bai. Heldu da Euskaraldixa, heldu da Bergarara be, txapia ontxe jarri dozu, edo goizen goizetik? Ez,olontxe. Goitxe jarrika. Bai, bere orduan. Gainera ikusten moduan zuk Euskaraldia ikan hartuko duzu parte. Bai. Bueno, badakigu eta ez badu erabiltzen, galdu ingu, hori be. Eta saiatuko ga. Hamaika egunetan orduan, ika gora eta ika bera. Bueno, itxen boste ikaz, nope bai, zijako egin ez dakitzenari, baina, bueno, saiatuko ga.